Bueno, eskerrik asko, zuei guztiei, eta emakunde eta nahiko programako arduradunei. Bueno, ba, placer handia delako hemen egotea. En realidad, no nos queda mucho por decir. Creo que no. Después de haber oído a Amparo y a Maribel, pues han dicho muchísimas cosas a favor del propio programa Naico y de la necesidad de trabajar en este sentido, ¿no? A mí me gustaría empezar rescatando cosas que ha dicho Amparo. Ha hablado de la dignidad, del respeto, de la igualdad. Ha dicho una cosa importantísima, bueno, me ha parecido, sobre la vestimenta de las chicas, por ejemplo, ¿no? Es un tema que a mí me ha surgido en varios centros, tanto en primaria como en secundaria. Y el debate que surge en la escuela y en el instituto, cuando surge el problema, te llaman como asesora y les dices, ¿lo habéis planteado? ¿Lo habéis planteado en el aula? ¿Lo habéis planteado a las familias? Y te dicen, es que la madre dice que tiene todo el derecho a vestirse así. Bueno, me ha parecido fundamental que lo planteara ella, ¿no? Bueno, pues por un lado eso, que Amparo ya ha planteado muchísimas cosas que ya dicen, argumentan la necesidad de llevar a la práctica en el aula un programa como Naico, ¿no? Me parece fundamental. Quiero decir que muchas de las cosas que ha dicho Amparo razonan, argumentan, ¿no? La necesidad de llevar a la práctica de manera sistemática algo que ayude a trabajar con chicos y chicas, la igualdad de género, bueno, todas las demás, el trabajo sobre estereotipos, etcétera. Y la investigación que se ha llevado para ver el efecto que produce, pues creo que nos da también razones suficientes, ¿no? Baina, bueno, guk, Fernando, pasazizkigun, hola, galdera moduan, gauzatxo batzuk, eta gu saiatu gara. Bai. Erantzuten, gure erara baita ere, eta orduan, pues, bai. Saiatuko. Dugu, bitartean, edo zer gauza galdetu, edo komentatu, edo elkarrizketa moduan egin dezakegu baita ere, lasai asko, bale? Iruitzen bazaizue, behintzat. Euskeraz egin aldugu, edo erderaz ekomeni? Nahi duzun bezala. Ez, euskeraz, okei. Okay. Bale. Bueno, geure, pixka bada, geure ikuspegia emon, ez da, geuke zelan ikusten dugu programa hau, txertatu daiteken eskoletan, edo bueno, txertatu da dauen eskoletan, zelako eragina izan dauen, eta zelako behar izan dauen honena, ez da. Ba Maribik eta Amparok eta baitxe Maribelek esan da den moduan, ba, behar izan handia badaukagu. Eta Naikok, ba, hori, ondinoko 15 urte garrenien ikusten bada pixka bat, behintzat eskolek esaten dabenaren arabera, ez da, gure eskualdia nahiko eskola dagoz, behintzat ezagutzen dabena eta landu indabena, eta euren impresioa bai da lagundu egiten dauela txip aldaketa horretan, dekonstruzio horretan, eta dezikaste horretan eta barriro ikasten. Ezta? Behintzat bai Amparok eta bai Maribelek esate ben, kontrapunto hori jartzea eta osnarketa hori egiteko baliagarria da, eta hortik abiatuta, igarten da ikasleen gana jarrera aldaketa bat, behintzet berbalizaten danien. Eta gero beste gauza bat, ba, bueno, nik behar dagoela beran denpora ez da, poso bat egiteko eta jarraitzeko. Gainera, azken finean, hau ere eskolaren ardura da, ez da. Askotan zaten dugu, eskolaren gainean erortzen dira gauza asko. Eta egia da, ez dela eskolaren ardura bakarrik, baina baita ere bada. Bai, gizartean gertatzen dira gauza asko, eta eskolan gertatzen diren gauzak dira gizartearen izpilua, azken finean. Baina gure ardura bada baita ere. Esaten dut, askotan galdetzen didazutelako, eta egia da badela baita ere gure ardura. Eta Naiko da, daukagun tresna bat, oso tresna baliagarria egituratuta, programa osoa dago, bai, eta doainik da, sarean dago momentu honetan, ez da, baditugu beste programa batzuk eskolan, zarezkun, tal, pues, behira, implementatzen ditugu bi gauzak batera, ze batzutan kostatu egiten zaigu, hemen daukagu programa, hau, gero beste hau, bueno, pues oso erresa da bi gauzak batera. Eta erresa gondinoko dagoenean jarraipen bat atzetik. Dago, akompainamiento edo bide lagundana, niretzako oso importantia da Naiko kezkentzen dagoena iruile betero prestakuntza hori. Niretzako prestakuntza hori hartzeko aukera daukazuenok eta daukagunok gara privilegiatu batzuk, ze beharrezkoa dugu. Mm-hmm. Amparolako pertsonak guri begiak zabaltzen, niretzako privilegio bata. Eta gero egiten den akompainamentu horretan, ze material batek ez dauka berez inongo baliorik,
horreri ezbaiako erainzten, ba, elburu batzuk, zergati batzuk, eta norabide batzuk. Eta hori, talde honek oso ondo egiten dau. Oso ondo laguntzen dau, eta gero beti dago esprest, norberaren hobekuntza, norberaren irudi, bueno, ikuspegiak eta txertatzen laguntzeko. Esperientzien trukak eta, en fin, oso aberatsa da. Eraketa hori eta teller moduan bizi ikusi, horrek nietzako behar beharrezko. Ni, desde luego, nire bagajean oso importantea izan da. Jarritzen dugu? Bai. Eta gero, oso programa egituratuta dagoenez, ikastetxetan askotan kezkatzen gaitu nola txertatu programazioetan, tal, bai, ulertzen didazu ez, da, gero dena txertatu egin behar da, tutoretza, tal, oso erresa da, oso simplea da, zuek izango dituzute, zuen tutoretza programa egina, bai, oso erresa da txertatzea. Gomendio bat ere, bai, erabaki baldin baduzute aurten nahiko programan sartzea, seguruena ezingo ezute beste zerbait egin, ez erotu. Ni gomendatzen dizuet, ikusi dugulako gure ikastetxetan baita ere. Programa berri batean sartzen bazarete, agian orain arte egin dituzuten ez dakizen bat gauza, ba igual zerbait ezingo dezute egin. Lehentasunak markatu behar dira, dena ezin da egin. Ulertzen ez da, ikusten duzute zer esaten ari nahi zen. Zerbait berri egin nahi badugu, beste zerbait, bueno, lehentasunak markatu behar dira, ezin dugu erotu, ez guk? Ez gure ikasleak, ez gure familiak, bueno, pues... Ez gure lankideak. Bueno, batez ere irakasleak mutilak zaindu behar ditugu, eskak ere bai, baina gure lankideak irakasleak baita ere, ez da? Orduan, bueno, pues... Baina orduan, programa oso egituratuta dagoenez, oso simplea izango da tutoretzako programan, bueno, programazioan sartu, edo erabakitzen balin badugu tutoretzatan ez, baina ez dakizia arloarekin lotuko degun, baita ere horko programazioan txertatu. Ez ziberrirekin erabaz dator, bai? Zer nahi dut, norbaitek dudaren bat izango balu, 15 urteko programa bada, edo zein kurrikulum dekretuarekin bat etorriko zan, problemari gabe, osea, ez dago inungo problemarik. Irakurtzen balin baduzute kurrikulum dekretua eta, osea, ez dago problemarik, ez izan inungo dudarik, bai? Oinarrizko zehar kompetentziekin erabat lotuta dago, beraz, bueno, en fin, ez dago problemarik. Harremanetan oinarritzen da, eta pertsonan garapenan oinarritzen da. Ikusi zer erabak, zer ondorioak atera diren ikerketan, empatia, zertibitatea, violentzia gutxiago ikusi da, hirugarren eta laugarren mailako ikaslekin, beraz, denbora gehiago lantzen baldin bada, gehiago lortuko da. En fin, lortzen da, bai, zentzu horretan problemari gabe, bai? Bai, eta oin daukagun beste erronka horreri lotuta, elkar bizitza, eta bizikaz eta guzti horregaz bat. Era bat lotuta dago. Konbentzituta gaude, elkar bizitzaren inguruan sortzen diren gatazka, arazo, problema asko horren atzean, ez nintzateke usartuko kopuru bat edo porzentai bat esatera, baina askoren atzean, genero aldagaia dago. Eta seguraski zuek pentsatzen jartzen bazarete, bueno, pentsatzen dut ados egongo zaretela, bai? Bueno, pues nahiko programa hortxe dago baita ere. Bueno, beste programa hortzuk egongo dira baita ere, baina nahiko programa hor daukagu, neurri batean laguntzeko, ez da? Ni oso konbentzituta dago, elkarbizitza modu positiboan kudeatzeko genero ikuspegiri gabe ezin dela ondo kudeatu. Eta hori lortu nahi badugu benetan, genero ikuspegia txertatu egin behar dugula ikastetxeko elkarbizitzan. Ezin da modu solte batean egitea elkarbizitza programa bat edo plan bat genero ikuspegia txertatu gabe. Orduan, bueno, nik uste dut aukera polita daukagula. Eta elkarbizitza plana baldin badaukagu hemen eta hezkidetza plana egiten ari bagara hemen, modu batean edo bestean biak txertatu egin behar dira. Bestela, larri ibiliko gara, benetan larri ibiliko gara. Baditugu egiturak ikastetxean, behatokian martxan jarri behar da, ez dakize beste gauzak egin behar dira. Guazen, bilak fusionatzera, hori ze dago, hori ze. Guazen aprobetsatzea ditugun estrategiak eta egiturak,
bi gauzak lantzeko. Eta energiak... Olantzen. Eta gero, nik uste dutara, hori, esaten, oin oso modan dago esatea, ez da, haike llevar de serie, edo, ba, nik uste dut, irakasliek, edo esitzaileok, edo pertsonak azkenin, ez da, inkorpora, bai, hartu beharko geunke begirada horre gafa moreak, gaur ez ditugu entzun horre, esa berba hori ez da, bai. Baina betaurreko moreak, jarrita izateak, lagunduko txu beti, ba hori edo diskriminazioa edo bardintasuneza edo ikusten eta ja ikusten badozu behintzet ja kontziente bazara aurrepauso bat eman duzu eta alegindu beharko ginateke ba hori eran naturalean edo hau geuregana ekarten gertatzen dena da ba hori kultura patriarkala daukagula eta esan handia daragula horretan eta bueno ba hori ez da berreraiki egin behar dugu zela gauza asko. Eta horretarako, berriro dinago, honek ematen dauzen aukerak paregabeak direla horretarako. Bai emakume eskuntzako eta bai gizon eskuntzako, eta Amparok esan da por aktiba por pasiba, ez da, zaindu mutilak, zaindu, ez da, bai, gaztetxoak. Bai, eta hor, gehituko nuke baitera, zaindu gizonak, esan nahi dut. Ni, bueno, segurazki zuri ere bai tokatu, tokatzen zaigu batzutan ikastetxera joatea igual, gai honen inguruan prestakuntzen batera, ez da. Eta nik beti esaten dut, bide honetan joan behar dugu emakumeak eta gizonak. Lehen hezkuntzako ikastetxetan askotan gertatzen da emakume asko gaudela eta gizonezko gutxi. Bai, hemen, bueno, gaur, ez da batzutan egon naizenean hemen askoz gizonezko gutxiago zeuden, gaur, gehiago, zaudet eta zorionak. Baina klaustroetan, lehen hezkuntzan oso gizonezko gutxi daude, DBH-en pixka bat gehiago, bai. Baina bidea honetan, egon behar gara elkarrekin, emakumezkoak eta gizonezkoak, osea, bide hau jorratu egin behar dugu denok elkarrekin. Ikasleen artean mutilak zaindu behar ditugu, eta neskak ere bai, por suposto, eta bide honetan gizonak, osea, gizonezkoak eta emakumezkoak joan behar dugu elkarrekin. Ze nik ikusi dut ez da, igual saio bat egiten duzu, klaustro batean, eta konturatzen naiz, gizonezkoak batzutan gaizki sentitzen direla, ez dira etxaiak, osea, no son enemigos, osea, elkarrekin joan behar dugu. Amparok esan duenaren gatik, ez da, Amparo ha dicho antes que a los hombres también les ha castigado el patriarcado, no? Y muchísimo, además, no les ha permitido disfrutar de muchísimos aspectos dulces de la vida. Entonces, bueno, osea, guazen bereiekin batera bidea egitera, ez da, orduan, nik uste dut hori ere helduen artean eta profesionalen artean zaindu egin behar dugula, ez da, zaindu egin behar dugu. Nik uste dut horretaz ere kontziente izan behar garela, ez da. Zentzu kritiko hori landu egin behar dugula gure ikasleekin eta gure artean ere bai. Ez que gaina ereduak behar duguz eta gizonezko ereduen hori da, hori da. Eta badauz, baina batzutan Europe ez dira hausartzen, ataatzen, be. Hori da. Ez da, ez dagoelakon ondo ikusik, igual euren artea. Hori da. Zentzu horretan ere, komunitate osoaren implikazioa behar dugu baita ere. Eta hori batzutan zaila da, batzutan zaila da. Familiekin zailuak eta egiten direnean, batzutan famili gutxe etortzen dira zailuetara. Zoek, segurezki, gertatzen zaizue baita ere, bueno, pues. Bai, horrek adibidez, gero neukazen gero, azken nengo kopuntzen, erronkak eta ez da, ba, erronkak igual izango liratek ez. Betariko bat hori ez da, familian implikazioa, gizonezkoen laguntza eredu honak bai, baina eta bai, gero hori familiena oso importantea da, ze gehiago edo gitzi hau eskuntzan aritzen diren gizonezkoek edo, badauke, bueno, formakuntzaz edo behintzet beste urbiltasun bat gai honekiko, baina familietan batzutan, segun ze, bueno, hori, ze kultura, ze kultura zer daukagun, ba, gehiago gustatzen da ona. Errealitatea, daukagun errealitatea da. Eta, ez dakit, ba, erronka gehiago, ba, paro bezan da moduen, la eskutza aktiba ez dakik hacer, no? Ez da eskutza ikaslien gana. Erronka bezala ere, nik aipatuko nuke gure jarrera, irakasle bezala, profesional bezala. Nik beti izaten dut, neutralitatea ez dela existitzen. Batzutan, gatazka baten aurrean, edo zerbait jarrera baten aurrean, ez? Ikasle, edo irakasleengan, edo zer gauza ikusten dugunean, irutzen zaigu
ezerrez egitearekin garela neutralak. Ez, inoiz ez gara neutralak. Ezerrez egiteak ez du suposatzen neutrala garenik. Zerbait egiten ez dugunean ari gara azaltzen jarrera konkreto bat. Bai? Bi ikasleen artean gatazka bat dagoenean, interbenitzen ez dugunean, ari gara interbenitzen. Eta hori oso ondo pentsatu egin behar dugu. Amparok esan duenean, grupos de trabajo, de reflexión, horren inguruan ere hitz egin behar dugu. Zer egiten ari gara, nola ari garen interbenitzen ez dugunean. Hori ere, ausnartu egin behar dugu. Ulertzen da esan nahi dudana? Bai, niretzako oso importantea da, pentsatzea, zer egiten ari gara, uste dugunean neutralak garenean. Batez ere, genero kontuetan, batez ere. Oso importantea da niretzako. Iruditzen zaigulako neutrala garela eta inoiz ez gara neutralak. Familiekin interbentzioetan, bai, susmoa daukagunean, famili konkreto batean zerbait gertatzen ari dela. Zerbait hitza, esaten dugunean, askotan ez dugu garbi hitz egiten gure artean ez da ere. Eta batzutan, segun ze familia mota den, esaten dugu ez, baina familia honen inguruan, ez dugu deituko gizarte zerbitutara, zergatik. Guai ez una pata negara, ez una familia del pueblo, que tal, ez, osea, ulertzen didazue, zer zen nahi dudan? Bueno, nik uste dut, hausnarketa egin behar dugula, oso serio. Tokatu zaidalako, ikastetxe batean esan didate, ez, baina familia hori da, ez da kezia bizena eta ez da kezia bizena. Irugutzen zaigu badagoela zerbait, baina, bueno, pues ez, berdin zaitze familia mota den. Ez que igual, hijituak badira, barkatu esatearekin engarbi, hui garrabatzen ari dira, baina, ez que ulertzen didazue zer esan nahi dudan, familia guztiak ez ditugu berdin tratatzen. Bai, eta batzutan interbentzio mota bat egiten dugu, segun ze familia mota den, eta beste batzutan ez, pues ez, susmoak daudenean interbenitu egin behar dugu, ikasleekin berdin. Zerbait larria gertatzen denean, interbenitu egin behar da. Esku hartze bat egin behar da. Neutralidadea ez da existitzen. Eta genero kontuetan, inoiz ez. Eta nik uste dut hori oso garbi izan behar dugula. Iruditzen zaite. Eta hori ere erronka bat izango zen. Irakasle profesional bezala, eske profesionala gara, Honetan ere bai. Ez bakarrik alderdi kurrikular eduki konzeptualetan. Barkatuko didazue, baina ja horrekin oso temati jartzen ez. Ezin dute bitatu. Eta gero gertatzen da profesionala bai, baina pertsona beba gara, mugitzen jaskuz gauza asko geuri barruan. Gure barruan, zimiento guztiak mugitzen zaizkigu, gai honekin dena mugitzen zaigu. Dena mugitzen zaigu. Oso zaila da. Baina eskolan gaudenean profesionalak izan behar gara. Eta lehen komentaten gendu moduan, ez da zerbait egiten dozunien, zeo zer gertatuko da, zer egiten espadugu, ba, ezer ezin da gertatu. Eta ez dakit, Fernando, zeu gizan baduzu, hori, dadmi un punto de apoio, ba, poner la palanka, ba, gu badaukagun momentu honetan, ez da, punto de apoio da palanka, eta benga hori da. Eta batzutan, holako programa bat erabiltzen dugunean, bai, igual txikiagoak direnean ez, baina pixka bat handiagoak direnean, batzutan jarduera bat martxan jartzen dugu, izaltala txispa. Eta batean, ikasle batek edo egoera bat sortzen da, eta, saltala liebre. Orduan izutu egiten gara. Hori gertatu izan zaigu batzutan, ez? Zan nahi dut, programa honek ere badu hori. Detekziorako zerbait. Gertatu izan zaigu baita ere. Osa, hau ere da, beste zerbait, beste gauza ona programarena. Bai, oso ona baita ere. Laguntzen digula, gauzak ikusten. Bai, bai, diagnostiko, oza, era berean sentzibilizazio, diagnostiko eta... Prestakuntza, dena dauka. Laguntzen digula gauza askorako. Bai, gauza askorako. Guk erronken artean ere, bueno, jarretan ditu. Bai, asko, baina... Bueno, ari gara hitz egiten, zuek ez duzute zer esaten. Baina, posible duzu hitz egin, Laguntza pixka bat, programa bera ondo azalduta dago nik uste dut, eta... Bai, bueno, ez dakit nik igual gaia, lehenengo galdera nik neronek egiteagatik. Garai batean, bueno, hezkuntzan,
beste bizitzen arlo guztietan bezala modak ere izaten dira. Eta, bueno, oain dela urte asko, igual egon zan gaur egun baino modago edo aktualidade handiago eskidetza. Eta oain eskoletan, eskola hainbat eskoletan entzuten da, bai, baina hau egin genuen. Zango baliz bezala, behin hasita bukatu egiten den eta astu edo, en fin. Hortan egon ginean, egin genuen ikastaro bat, ero egin genuen, orduan alde horretatik, enezagete mutia berdin, elkarrekin gaude, danok eskolan berdin tratatzen ditugu. Bai, alegintzen gara emakume idazle batzuk eta kirolari batzuk eta neskeia futbolean egiten dute gure eskolan. Ez? Orduan, nahikoa da, ez da nahikoa, eskidetza gaur egun beharrezkoa da, ero perma batzu gara eta... Perma batzu gara, seguro. Baina notiziak entzuteri besterik ez da, gaur goizekoa sin mas, beharrezkoa da. Eta nik esango nuke, ba, gaur egun eskidetza hitz egitea eta behan beharraz hitz egitea askoz berrezago edala, oindala 15 urte baino. Ze oindala 15 urte baino hori emakumenganako trato txarrak joaten ginenien eskolara nahiko programa dala ta ezagutzera moten, ba, traba handiak izaten genduzan, ez bakarria familiekaz, irakasliekaz ere. Orduan nik uste dut beharra badagoela ez bakarrik hori. Aurtengo ikasturte hasierako ebazpenean daukagu eskidatza plana aurrera joan behar duela. Orduan da departamentoko hildo bat. Beraz, moda bat egon zan sasoi baten gauzak bultzatu nahian, ba departamentuak bebai, ba programa edo proiektu berezi baten moduen bultzatu ebala. Eta orain joan dira beste programa batzuk edo horre agertzen, baina hau inoiz ez da itzi eskutik, eta ezin dugu gukitzi, eta gainera gure eguneroko realitateak eskatzen dau honetan jarraitzea. Maribik esan dabe moduan lehen, ezin gara soratu eta gauzak uztartu egin behar dugu batzuk beste batzukaz, baina... Bai, ikasturte hasierako ebazpenean ere, zuretako batzuk izango zarete zuzendaritzakoak, eta ikasturte hasierako ebazpenean urteko plana egiterakoan aipatzen da, azaldu egin behar dela, eskidetzaren inguruan, elkarbizitza eta hainbeste gauzak, eta azaldu egin behar urteko planean, eskidetzaren inguruan zer egingo den ikastetxe bakoitzean. Baina hortik aparte, nik uste dut beharra dagoela. Nik batzutan gonbidapena egiten didat ikastetxe batetik, lanera joateko ikasleekin. Eta DBH-ko ikasleekin, jarrezagun hirugarren mailako ikasleekin, lan saio pare bat edo hiru egiterakoan, ikusten da oso errez, pentsa, ni ez nautela ezagutzen. Egiten duzu lan saio bat edo bi edo hiru beraiekin, eta beraiek zer duten buruan, ikusten duzunean, jarri zagun, 15 urte dituztela. Osea, entzuterakoan ez dutela ikusten kontrola WhatsApparen bidez, edo jarreran, bikoten arteko jarrerak, ez dituzela irudikatzen kontrola dela, hori ikustearekin, bakarrik, elkarrizketa simple baten bidez, osea, hor irudikatzen da, benetan landu egin behar dugu lau, aurrezkuntzatik. Ulertzen, osea, gaur egungo gazteek, ez dute bereizten zer dan indarkeria, bakarrik irudikatzen dute indarkeria, indarkeri fizikoa. Bai, osea, benetan, gazteekin hitz egiterakoan pixka bat, berein arteko harremanak nolakoak irudikatzen dituzte, edo lengona enparok aipatu duen jazkerarena, bakarrik sintoma horiek ikusita, ikusten dut, nahikoa dela konturatzeko bai landu egin behar dugula, benetan, osea, oso txikitatik, osea, niretzako hori nahikoa da. Zergatik, horlako bombardeoa dagoen telebistan, zinean, sare sozialetan, patriarkatuaren hildotik, bai, horrela zabaltzen da inbeste, zergatik amabi urtetako neska gazte batek jasten den bezala. Zergatik, bere neska lagun guztiak horrela jasten direlako, modan delako, eta berak ez daukalako argudio nahikorik eta ez darako ziur sentitzen ez bada jasten horrela. Lan egin behar dugu
berak irizpide propioak izateko eta argudio nahikoak izateko, izateko, ez dut jantzi nahi horrela, eta ziurtzen ditzeko, ez badugu lana egiten, ez da gai izango hori egiteko. Ez dakit esplikatzen ari nahi zen. Horregatik lan egin behar dugu, eta lan egin behar dugu baita ere mutilekin ulertzeko hori. Zeren ez badugu lan egiten batzuekiten eta besteekin indarkeria egongo da, mota desberdinetako indarkeria. Horregatik landu egin behar dugu neskekin modu batean eta mutilekin beste modu batean batzuetan. Ez beti, batzuetan elkarrekin eta batzuetan banatuta. Bestela indarkeria egoten jarraituko da. Eta ez da bukatuko. Gero eta gazteagoak dira, bikoten arteko indarkeria sortzen denean. Gero eta gazteagoak, eta benetan, nik eskatzen hau asko, hori, gazteekin lan egiten dudanean ikastetxetan, ze ideiak dituzten, nola onartzen duten, beraien arteko, kontrola. Eta orduan, ez badugu lantzen oso gaztetatik, hau, gero eta aurrera gozo. Eta aldiz, beste erako jarrera prosozialago dauken mutilek, dagoz, bebai, desoreka situazioan, eta bulinerako, tendentzia izan daiteke, ez dagoelako desberdina izateagatik. Horregatik, errespetua, dignidadea, osea, bilatu behar ditugu harremanak eskolan errespetuz izatea. Nik elkarbizten asko lantzen dut eskoletan ere bai, eta beti izaten dut, badira gauza asko negoziableak ez direnak. Nik gelako, nire gelako araguak lantzen baldin baditut, nire ikaslekit eta horrela egin dut beti, nire gelako araguak lantzen ditudanean, beti izaten diet, badaudela gauza batzuk negoziableak ez direnak, eta horietako bada errespetua. Zuen artean eta nerekin, errespetuz tratatuko gara. Eta horren barruan sartzen dira gauza asko. Eta errespetuz tratatzen baldin bagara, respeto la diversidad, si es trans, si no es trans, oza, ulertzen. Ezke, errespetua nagusi izan behar da. Eta horren barruan sartzen dira gauza asko. Iruitzen zait, eh? Igual me pongo un poco estelza. Ez dakit erantzun dagoen zure erantzun. Bueno, erantzun gara, Fernando, nos das un poco de pista? Bueno. Oso ondo. Galderak nahi dezuen hildotik aipatu diren gauzak, edo konkretoagoak, ba ez dakit, eskidetza plana dala, hemen aipatu dira ja arlo administratibo edo edukatibo administratibo hiek ere nahi badituzue. Barkatu eta moda. Asko dakite horri buruz. Bai, modaren aipatu duzuna oso importantea da eskolako dokumentoetan txertatzea baita ere. Eta horrela ekidituko genuke, zuzendaritza talde aldatzen bada, irakasle pilo bat berritzen balin badira urtero, hori gertatzen da klaustro askotan ere bai, jasota gelditzen bada eskolako dokumentoetan, bueno, ba ez da beste moda izango, baizik eta ja jasota gelditzen da, ez da. Tresna horiek baditugu ikastetxe guztietan, guazen txertatzen joatea. Eta sistematizatzen duguna, ba, inkorporatzen dugu eta erantzuten. Bueno, galderak. Venga, galderak. Minutu bota, batzuk edo komentarioak eran ide zuena. Eskatu mikrofonoa mesedez, eh? Ni gauzatxo bat gure nauke komentatzia. Bueno, ia esan dozuen danak inadoz nau. Baina gauza bat adibidez, ikasliak. Ni badak eta argi daukat ikasliak zaindu behar ditugula eta ezi behar ditugula eta hor gure indar guztiak ipini behar ditugula. Baina gaur egun, 2018 garren urtean, gizonak ez ditu zainduko, gizonak konpromisoa eskatuko diet. Osea, nik uste dut, ja nahiko zaintzen dugula mundua, eta gaur eguneko gizonei, orokorrian, eta batez ere irakaskuntzan dabitzenei, zaindu ez konpromisoa. Hor daude, hemen begira zenbagazen. Zenbat emakumagazen eta zenbat gizondazen. Sei kontau ditut. Ez dakit norbait gehiago egongo dan. Orduan, hori nik uste dut dala konpromiso falta izugarria. Dano gara, patriarkatuaren seme alabak, baina batzuk uste dut bagabitzala, jota fuego hor, eta beste batzuen falta botatzen dut nik.
Orduan hori alde batetik, eta jake aipatu dozuen ebazpena, pues, gure eskuntza burua eredu izango balitz, uste dut igual hobeto jango litzai gukela. Bai, baina batzutan badakizu, eh? Haz lo que yo digo, pero no magas lo que yo hago. Hori beste batzu gintzen de daukatzu batzutan, egoismoz bakarrik, behar esan. Barkatu, zaindu, por mención, zaindu hitzarekin, precisamente esan behar nuen, askotan ditugun gizonak, ditugun gizonezkoak, batzutan ja, konpromisoa dute. Justo, lehen eskuntzako ikastetxetan daudenak, zentzu horretan esan nahi nuen. Bai, taskotan, segun segauzek esaten ditugun, igual, sentitzen dute kulpa edo, zentzu horretan esan nahi nuen. Pertsamente ez daudenak, igual dira, konpromisoa askatu behar dituguna, edo, bueno, en fin, zentzu horretan esaten nuen. Keio, iritxeak edo galderak, nahi dezuena? Nik proportzioari buruz nahi neba beste putzu batekin. Bai, alan da, baina ez dezagun astu be bai kopuruan, oza, eunekuetan bagoaz begiratzen, edo zein klaustroan, zenbat eunoko da gizonezkoa eta zenbatekoa emakumezkoa. Eta nien nago esaten konpromisoik ez danik behar. Konpromiso zoa behar da. Baina ezin doguz gauzak ere edo zetara ulertu, ez da? Hemen behar bada dago geure edozein klaustroan dagoen proportzinoa. Eta da, askoz be, emakumezko gehiago gauzela eskuntzan, beste baino. Zegaitik hori bebai landu behar dugu. Zegaitik. Oixe. Bueno, hemen dagoena seguro baietz. A ver, beste venga, animo. Komentario ero, galdera ero, en fin, edo, aportazioren bat, ekarpenen bat, edo, ez dakit, eskolaren batean adibidez, batu egin dituzue, edo, txertatu egin dituzue, beraiek esan duten bezala eskidetza plangintza eta bizikidetzakoa, edo egitura, alako zerbait, ez dakit, esperientziaren bat igual, dituan, angoia. Egunon, behiun ibarri zen azonetan, eta lehenengoko aldiz natorrona, eta aurten izango naz eskidetzako ardura dune, eta elkarri bizitzaz batera enbiogu. Eta ni guri naban, ba, urtiek daru zuena konetan ero eio zuenak zozer, nire aurten nemoztie, ba, ikuste otargi nahiko proiektuek laguntzen dauela ero bertan dekotela materiala, ba, eskaintzeko eskola izelan landu umiekin eta irakaslea formetako eta gurasoei ze eskaintzeko. Baina gero dekot beste esalantzie, ba, niri katzoztie, ba, eskolan baia patioaren egituraketan baldaketarekin aldogun, ero eskolen kumunak hori plantea ubestera baten, ero gorputzeskuntzako saioetako beste gauza batzuk, eta gureko naban jakinian nahikok laguntza hori eskaintzen dauen bebai, ero beste non topau idan informazio hori. Eta gero beste galdera bat izango zen, seguko nino ez dakigu nahiko parte hartuko dugun edo ez, parte hartuzkero proiektuan argi gelditu eta web horri zen dauela informazioa. Baina parte hartu ezien ezileke joen bilera horroko horretara, a ber, lehengo gai, beste gai horiek, eskola bat baten eskidetza azkenean, zuk esan duzun bezala, plano diferentetan landu behar da. Eta bat da, gela barruan ikasleekin, nire lana, han irakasle tutore bezala edo dana dalakoa, eta beste gauza da, igual gehiago, eskolaren antolaketa, ba, espazioen erabilera, bueno, tabar, beste plano bat bezala da, ez? Bueno, nahiko zuzenean, plano horietan, ez du materialik eskintzen edo, osea, baina bai jardunaldi hauetan, orokorra hauetan, bai hitz egiten da eta ausnartzen da plano hortaz. Zanet, azken urtetan hemen hitz egin da jolasorduari buruz behin baino gehiago, inkluso ekarri dira, ikusi dira esperientzia eskola batzuek egindako aldaketak eta erabileran, eta beste batzuk inkluso fizikoki egindako aldaketak,
aipatu duzu baita ere soinketa edo, en fin, zea fizikoa eta horrela, ere ekarri izan ditugu pertsona kortaz hitz egiteko eta halako jardunaldiren batean egin izan da pizkat gain monografikoa. Orduan, hasierako jardunaldi hauek, hiru hilabeteko jardunaldi hauetan, tratatzen dira gai horiek transversalagoa direnak edo beste plano orokorrotakoak. Eta jardunaldi hauek irikita daude beti edo zeinentzat. Ez bakarrik nahiko programa lantzen erabiltzen ari diren eskolentzat. Eta bialtzen da deialdia eskola guztiei. Normalean gertatzen dena da eskolara igual alegatzen dela, nola da, AA, bat, zazpi, sortzi, ez daki zer buzoira, ez daki gula nor dagoen atzian, edo inor zabaltzen duen buzoi hori, eta nola alegatzen den. Alako miler eta alako jardunalditara, eta etortzen zarete nor, nola izena ematen duzuen eta elbide elektronikoa lagatzen duzuen, hori fitxatuta zaituztegu, eta sistematikoki bihaltzen dizuegu informazioa, naiz eta nahiko nez egon, jardunaldi guztiena bentsat bai, ja zeuei bakoitzari. Ordan, zeu gaur lehenengo aldia bada, urrengoa legatuko zaizu eta urrengoa eta urrengoa aspertuko zabe igualgutaz, informazioa jasotzen, badaude hemen eskola batzuk, ja batzuk ezaguna garalako, nahiko erabiltzen ez dutenak, baina jardunaldi hauek beraien formazioaren barruan sartu dutenak. Eta beti etortzen diranak ona, formatzera eskidetzan, naiz eta eskidetzarako, beraien arrazoien gatik, ba, material hau erabili beharrian, erabiltzen dutelako beste material bat, edo beste programa batzuk, edo eurek moldatutako gauzak, edo, orduan, ez dago inungo arazorik alderantziz. Etortzeko ona, naiz eta nahikon, ez sartu nolabait. Eta nahiko materiala erabili daiteke be bai, mintegietara etorri gabe, ez dakit nola esan, gure laguntzari gabe, edo gure akompainamentu hori gabe. Emakundek egiten duna da, eskaini, gure bitartez, jarraipen bat, laguntza bat, aholkularitza bat, baina lehen esan dugun bezala irikia dago webean materiala eta dozein ekar dezake eta asmatzen badu eta zea nola erabili eta hori ez da inzaila ere, pues bere kabuz erabili dezake. Bai eskolan, bai denbora libreko zean, ezak zerbait esateagatik, badakigu bertze eskola batzuetan erabiltzen ari direla material batzuk. Zea, beraien ariketak eta beraien zeak egiteko. Ero denbora libreko taldeak eta horrela ere hurbildu dira eta gauza batzuk eta jolas batzuk eta orduan zentzuretan zabali dago eta dozeinek erabil dezake. Orduan esaten dugunean gero esperientzia, izan nahi da gehiago, beraiek esan duten bezala, ba egiten dugun jarraipen hori, ematen dugun aholkularitza, bueno. Eta horrekin uztartuta daude jardunaldi hauek, irikiak edo zeinentzat. Kontua da, nola llegatzen den informazioa eskoletara, ba, guk zuen zea dauzkagunean, zuei zuzenean. Baina bestela, elbide orokor batera bialtzen da, eta elbide orokor horretan, ja, zegatatzen da, bazdakigu. Orduan, edo zeinek nahi badu, bueno, gaurkoa elbidea zurasko eman da duzue, baina zeuena, inkluso pertsonala, edo lagun batena, ez daki zeinena nahi baduzue, lehen horra gertu den, eta imprimatuta dagoen, elbide elektroniko horretara, emakunde.naiko@orebe.net, bialtzen badiguzue, gure informazioa bidali mesedez, dago informazio guztiari buruz, eta guk automatikamente beti bialtzen dugu dana. Eta materiala gai hoiei buruz badago. Aibarkatu da, inez asko luzatzen, baina igual interesgarri izan danteke guztiontzat. Lehen esan dut, emakunde barruan, proiektuak nahiko. Eta materiala ikusteko nahiko barruan unitate didaktikoak. Baina nahiko barruan dago baita ere beste atal bat irakasleen formazioa. Ero formakuntza, ero prestakuntza, ez dakit nola esaten duen. Eta hor dago jasota urtez urte alako jardunaldi egin dian jardunaldi guztiak. Ponentzia guztiak, irakasle, bueno, etorri diran, ponente edo irakasle guztienak. Eta azken urtetan, gaur bezala grabatzen ari dela, dago alde batetik PDF haue, dana eskura ematen dan material guztia PDF-etan, eta bideoa ere jarrita dago, orduan,
hor badago materiala nahi izan ezkero patioari buruz, denborari buruz, gauza askori buruz. Eta bestela, idatzi, bakunde.nahiko@orebe.net eta eskatu. Askotan eskatzen digu jendeak, benetan, eta ez baduzue aurkitzen hor, ero bestela nahi baduzue. Umeentzako ipuina direla, ez dakize zeri buruz entzun dezuela berzer bai dakigun, hemen aipatu dira bezala lehen liburu asko, bideo asko, guk ere lan hori egiten dugu, aldugu neurrian, informazioa zabaltzen. Dena den, esan duzu Eibarko azarela, Eibarko berritzegunean egongo da, eskidetza mintegi bat seguruena pentsatzen dut. Bai, hori, izan nahi dut hor seguruena, patioko esperientziak edo, izan nahi dut hor, alderdi orokorretan, esperientziak egongo dira edo, landuko direla gai horiek segurazki baita ere. Orduan, bueno, pues... Bueno, resuna izan da nire ikuspegia ba, beste txo bat izango da igual, ez da ikuskaritzati nator une honetan. Bueno, nik oso gustoren entzun ditut hemengo ze guztiak eta ematen diren laguntza guztiak eta abar, ezta. Baina, uste dut, ikuspegi bat igual falta dala, ezta. Da, nik esango nuke, gauza bada Emakunde, beste bada berritzegunia, eta beste bada eskola barruko entramadu guztia. Eta nire ustez, aldaketa, ez da emango zarean zintzilikatute dauden materialetan. Aldaketa ematen bada, emungo da, gelan. Eta nik uste begixak horra begira jarri behar diela. Eta, azok esan duzu oso ondo, eta aurrekoak ere, egiten estenak, egiten denak beste esten du. Bai, eta ez ditut adibidea jarriko ze oso adibide ona jarri dituzu, ez da? Eta orduen, zu zeuk esan duzu moduen, eskidetzako arduradun izendatu zaituzte, ez da? Horren indoan, bai, nik eskoletan ikusten dut, ez horri buruz galdetu ari, ada arduradunata. Nire eskura, zer heltzen da, nik irakurtzen ditut eskoletako memoriak, ez da? Eta bereziki, igual, egiten den lanak ez dugu neurririk. Baina, nik galderak suertatzen zaizkit, ez da? Ze egiten den lana da, arduradun horrek, denpora daukanez, edo suposatzen denez, egin behar du, laburpen bat egindako guztiaren ariketa bestea. Baina, hausnarketa kolektiborik, ondorio kolektiborik, eskola horrek zerren jau aurten? Nun geratu gare gu? Ez, edo baita, zuei barrero referentzia eginaz, zenbat zaio egiten dituzu eskolan. Nik uste dut, engai hau ez da berritzegunekoek egiten dituzten saioena. Ez, ingure eskolan hori landu da, etorri dira berritzegunekoek eta egin dituzte hiru saio, eta oso ondo joan dira. Eta ondorioak zeintzuk dira, ez da. Orduan, nik uste dut, eta baita ere, hiru lau aldiz, ebazpena, etorri denez kontura, eta hor badaude, 19 proiektu, zuek imaginatu eskola baten, zenbat proiektukin dabilen jentia, gabitzen, ez da, atzera eta aurrera. Orduan, proiektua proiektu, nire ustez, ez bada, eta lehentasun jarriko neuke, zuek esan dozuen moduen, bizikidetza, genero ikuspegia, guzti hau, ez da? Eta, hau da, abia puntua, baina abia puntu bat, klaustro, familia, eskola kontseiluan, danian oso presente egon beharko leukena, ez da? Eta ez haren esku, danik ikusten dut behin eta berriz, gai hau leporatzen jakola,
ba, ardura hori edo ikastaroetara fatendan horri edo eta zuzendaritza taldeak badaudela horren atzian kezkatuta besta, baina beste irakasle batekin igual hitz egiterakoan ez hori are etortzen da, hori tutoriak lantzen dau, baina ezin da aurrera pausoik eman era horretan, ezta. Bueno, nik gure nauen hausnarketa hau ba jartzia mai gainean, bale? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. Bai, hori pentsatzen nengoen, bai, eske bigarren pausu da hori, ezta? Ikastetxean egiten dana, irakasle guztien artean, baina gai honetan eta edozein gaietan, lan moduan, eta bai, lehentasunak hartzea. Eta esan dako moduen, ez da ardura, eske ezin da pentsa ardura duen baten ganitzi behar dugunik, eta berak ekarri behar duzkula zelan diardu punto guzti horretan, ez izan behar dira ikastetxeko erabakiak, baina agian hobi hau indogu esaten, baina orain izan behar da. Ez, nik uste dut pausoak ematen direla. Desde luego, niretzako orain momentu honetan daukagun egoera edo duela bosei urte genuena, baina asko hobeagoa dela, bai? Lehen, ez genuen hitz egiten, ez ikastetxean arduradun bat zegoenik, ez eskidetza plana zegoenik, ez da klaustroetan prestakuntza saiorik egiten zirenik, egai honen inguruan, ez da usnarketa egiten zenik. Lehen, etzen planteatzen klaustro osoa batera egiten zutela, martxoak 8 zela eta patio batera eta denak batera ekimen bat egiten zela, adibidez. Eta orain gauza hauek egiten dira. Edo erabakitzen dela eskidetza plana egiten ari direla bitartean, diagnostiko bat egiten dela, eta klaustro osoa jartzen dela pentsatzen, ea zeintzuk diran ikastetxe honetan indarguneak eta uleziak. Eta hori egiten ari gara momentu honetan. Ikastetxe guztietan igual ez. Baina ikastetxe batzuetan, askoetan, ari zarete batzuk hola egiten buruarekin, hori egiten ari gara. Berriro diot, ikastetxe guztietan, seguro ezetz. Eta desde luego, sakontasun maila desberdina izango da. Baina hori egiten ari gara momentu honetan. Ikastetxe batzuetan, jada eginda. Horren ondorioz, ikastetxe batzuetan erabaki da zeintzuk diren beren lan ildoak. Eta ikastetxe batzuetan, hasi dira, beraien material kurrikular aztertzen. Eta hori egiten ari gara. Beste batzuetan, beren patioak aztertu egin dituzte. Eta horren ondorioz, patioen egitura eta erabilera aldatu egin dute. Edo erabaki dute, idazleak eskolara ekartzen dituztenean, ikasturte batean gizonezko bat izango da, eta hurrengo urtean emakumezkoa izango dira. Esan nahi dut, erabaki txikiak izango dira. Erabaki egiturazkoak, hartu dira, txikitxoak izango dira, ez da izango benetako berdintasuna, seguro nago oraindik urruti gaudela, baina horrei esker pauso txikiak ematen ari garela. Ez da egoera ideala, seguro nago ezetz, baina izendatu da arduradun bat, arduradun horren gainean erortzen da ardura, horregatik da arduraduna. Eskatzen da ez izatea eskolara iritsi den azkeneko ordezkoa, hori eskatzen da. Zuzendaritza guztiek errespetatzen dute, pues igual ez nik hori ezin dut jakin, hori segurezke ikuskaritzatik posible zute jakin, ni berritzegunean nago. Baina berritzegunetik saiatzen dugu ikastetxeekin batera lan egiten, akompainamendu hori egiten, saiatzen ari gara. Eta berriro diot, ikastetxe askotan oso lan polita egiten ari gara, ari dira. Pauso txikiak dira, asko falta zaigu egiteko. Arduradunak, zuek hemen zaudetenak, lan izugarria egiten ari zarete. Saiatzen ari zarete baita ere, komunitate osoa implikatzen, pauso txikiak dira. Baina duela 5-6 urte, baina askoz gauza gehiago egiten ari zarete. Asko dela iruditzen zait, jakinda asko falta dela oraindik egiteko. Bueno, nik, desde luego, perspektiba positiboagoa daukat, eh? Iruitzen zaitenak perspektiba desberdina daukagula, eta nahiko programa honetan asko laguntzen digula iruitzen zait baita ere. Eskerrik asko zure iritzia emateagatik.